arratsalde Trabaia rasca, no? Bai, hemen bai. Maiatzak ama? Bai, gorde. Que cambie de temperatura. ¿Qué tal? Sí, sí, perfecto. Gracias, gracias. Nos da igual, ¿eh? Sí, sí, funciona. Bai. Bueno, atxaldeon guztioi. Hasiera emango diogu 2024ko abenduaren 17ko udalbatzari eta lehendabiziko puntua ohi bezala aurreko udalbatzaren akta da. 2024ko azaroaren 26an ohiko 26ari dagokion ohiko bilkuraren akta zehazki. Ez dakit aktaren inguruan zerbait daukagun esateko, onartuta geratzen da. Bale, uste nun amaierarako, orain bozkatuko dugu orduan, bale, konforme. Ados, bai, badaukagu urgentziaz sartu nahi gendun puntu bat, hori da, uste nuen plenoa bukatu aurretik txertatzeko azela, baina hasieran txertatu behar dugu. Eta horretarako bozkatu egin behar dugu gai ordenean sartzea. Azalpena emanda dago, baina besterik gabe gogoraraztea, gomendio kudeaketa bat dela, hain justu Hernaniko udalak guri egiten diguna, eta Hernaniko udalaren menpe geundenez, ez gendun garaiz batzordean
txertatzeko aukerarik izan, baina pena bat iruditzen zaigu, hurrengo plenora bitarte, hilabete terdiko denbora galtzea, bai. Orduan, proposamena da, dokumentazioa bidali zitzaizuen osatu bezain pronto, eta proposamena litzateke gai ordenean txertatzea eta hartara gaiari bide ematea, bai. Orduan, ez dakit beste azalpenik behar dan, baina bozkatu egingo dugu gai ordenean txertatzea, bale? Orduan, gai ordenean txertatzeren alde, oso ondo, hau batez onartzen da, eskerrik asko. Ze landuko genuke, laugarren puntu bezala, Ainhoa? Bale, oso ondo. Orduan, berreskuratzen dugu bosgarren puntu bezala, hori da, bosgarren puntu bezala. Beraz, berriro hasiko naiz, lehendabiziko puntuarekin, eta, pixka bat zuen erantzunak izan dira akta ontzat ematen dugula, ez daukagula ekarpenik edo iruzkinik egiteko, beraz, akta orain bai onartuta geratzen da. Bigarren puntua, hainbat ebazpenen berri ematea da, alkatetzarenak eta zinegotzi ordezkarienak, 3.107-tik 3.323 zenbakira, eta tokiko gobernu batzordearenak, ez dakit hauen inguruan, zerbait daukagun, ados. Eta hirugarrena proposamena da, kasu honetan, UEO edo udal erreglamendu organikoa, udal antolaketa funtzionamendu eta gobernantzako erreglamendu organikoaren hasierako onespena. Kasu honetan, ohartu gara, azken unean, dokumentuan zehazki 53. artikuluan mozioei, presazko mozioei eta boto partikularrei dagokien atala falta dela. Orduan, proposamena da dokumentuari behin-behineko onespena ematea, eta ondoren alegaziorako tartea zabaltzen danez, zuzenketa orduan egitea. Baina, behintzat hasierako onespena ematea dokumentuari, jakinik, akats hori topatu dugula. Egia da, moztu eta pegatu asko eduki dituen dokumentua dela, ekarpen asko txertatu behar izan direna, eta akats hori eginda azken dokumentuan. Orduan, Ainhoa nahi baldin baduzu azalpena. Errenteriako udalbatza 2011ko apirilaren 23an onartu zuen behin betiko izaeraz Errenteriako udalaren eta bere organo kolegiatuen udalaraudi organikoa. Nolanahi ere, erreglamendu berria onartzeko beharra ikusi da batipat azken urteetan ezarri eta garatu diren agintaldiko planetatik eratorritako ekintzengatik, naiz etengabeko hobekuntzaren kulturaren baitan sakontzeko beste zenbait ekintzengatik. Hala nola, udala berrantolatu da, zuzendaritza talde politiko teknikoa sortu da, kudeaketa gune orokorra deritzona, administrazio elektronikorako trantsizio plana prestatu da, herritarren arreta integralerako zerbitzua ezarri da, gardentasun ataria abian jarri da, eta era berean datuak modu irekian zabaldu dira. Hori guztia islatu eta arautu da araudi berri honetan. Beraz, araudi honek erreglamendu organiko orotan arautu beharreko udaleko kide bakar eta kide anitzeko antolamendu eta funtzionamendu arautzeaz gain, administrazio elektronikoa, gobernu irekia, gardentasuna, publizitate aktiboa edota herritarren parte hartzea bera ere arautzen ditu. Prozedurari dagokionean erreglamendu berri honen onespena udal araudi planean aurreikusita dago. Aurretiazko kontsulta publikoa ere egin zen eta ordutik udaleko hainbat teknikarik landu dute testu proiektua idazkari nagusiaren zuzendaritzapean. Ondoren testu hori talde politiko guztiakin partekatu da eta euren ekarpenak egin dituzte. Ekarpen horiek idazkariaren iragazki tekniko juridikoa jaso dute eta azken testua 2024ko urriaren 30ean itxi zen. Testua audientzi publikoan egonda 2024ko azaroaren 13-tik 27ra herritarrek euren ekarpenak egite aldera. Era berean, berdintasun teknikariak eta hizkuntza politikarako teknikariak arau proiektuaren aldeko txostenak igorri dituzte, baita idazkari akzidentalak ere. Aurrekari horiekin, lehendakaritzako zinegotzi delegatuak erabaki proposamena egin du antolaketa batzordearen irizpena jaso duelarik. Eta beraz, hurrengo akordio hartzeko proposatzen dio udalbatzarrari gehiengo absolutuarekin. Lehenengoa, udal antolaketa funtzionamendu eta gobernantzako erreglamenduari hasierako onespena ematea. Bigarrena, jendaurreko informazioa eta interesdunei audientzia aldia irekitzea,
30 laneguneko epean erreklamazioak edota iradokizunak aurkezteko. Audientzia aldia iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean, udal iragarki taulan eta udal webgunean argitaratuz egingo da. Hirugarrena, erreklamazio edota iradokizunek aurkezten ez bada, ordura arte behin-behineko zen akordioa behin betiko bihurtuko da. Eskerrik asko Ainhoa, puntu honen inguruan, alderdien txanda. Sí, las aportaciones o bueno, el punto cómo se va a incluir otra vez en el ROM. La corrección, ¿quieres decir? Bai. Ahora, una vez hecha la aprobación inicial, se abre un periodo de aportaciones o de correcciones, en este caso, y la haremos y luego tendrá que volver el ROM al Pleno para que hagamos la aprobación definitiva. Hori da pixkat prozeduraldetik ez da, Ainhoa? Zerbait gehitu nahi duzun. Justu zehazki 53. artikuluko C, D eta E apartadua faltako lirateke eta hori etxertatzea izango litzeke, behin eta berriz landu den testuaren terminologia berarekin. Ulertzen dut gainera justu dokumentuaren edukia eta orain egingo dugun zuzenketa bera ere adostuta dagoela eta orduan, printzipioz, eragozpenik gabe. Osa, dagoeneko adostuta dagoen zerbait da. Akats simple bada, bai. Ezakit beste inork ekarpenik egin nahi duen, bai. Barkatu. Solo un par de frases. Quería decir que entendemos que la aprobación del ROM es un avance hacia una gestión pública más democrática y participativa y que este proceso de negociación ha sido largo y ha sido acordado entre todos los partidos. Por nuestra parte, agradecer a todas y a todas el gran trabajo que se ha hecho y entendemos que este proceso ha sido un claro ejemplo de cómo se puede construir un marco en el que se priorice el diálogo y la colaboración. Eskerrik asko Maite. Bai, alderdi sozialistaren txanda. Sí, muy brevemente creo que como decía Maite, ha sido un proceso muy largo de varios años. Por nuestra parte hemos tratado, como hacemos con todo, de volcar toda nuestra experiencia, todo nuestro trabajo en este proyecto y estamos muy satisfechos con el resultado y también agradecer sobre todo el gran trabajo que han hecho Ainhoa y Nagore antes, porque ha sido un trabajo espectacular para llegar al texto que nos llegó a nosotros y luego en el que pudimos hacer aportaciones y por tanto creo que es un momento para felicitarnos también de un trabajo muy largo que nos ha llevado muchísimas reuniones y que al final pues hemos llegado a un texto acordado que además nos va a servir, no es cualquier cosa, es un reglamento que nos va a servir para ordenar todo lo que hacemos aquí en este ayuntamiento. Así que, hori da. Eskerrik asko, Isak. Bai, aurreko Roma 2011koa zen eta ia da ordutik gauzak asko aldatu direla, udal lantolaketa eta funtzionamendua aldatu da, arautegia aldatu da. Nik uste dut tokiko administrazio bati ere eskatzen zaiona aldatu dela eta, uste dut badaukagula 21. mendeko tokiko administrazio bati dagokion neurriko Roma eta egia da ikaragarrizko lana izan dela eta eskertzekoa dela baita testu bateratu batera eta adostu batera iritsi izana, ez? Osa, nik uste dut ere politika publikoen esparruan adostasunak lortzeko joko zelaiaren beraren inguruko adostasuna edukitzea oso oinarri sendoa dela eta egia esan, nik uste dut penarik handiena akats txiki horrek Ainhoari ematen diola lan guztiaren ondoren, baina egiazki akats txikia da eta beraz onartuko dugu eta gero sartuko dugu zuzenketa. Eskerrik asko guztioi egindako aleginarengatik eta bozkatzera pasatuko gara. Aldeko bozkak, hau batez onartzen da. Laugarren puntua proposamena da, gazteentzako etxebizitza komunitarioak arautzen dituen ordenantzaren behin betiko onespena. 2024ko irailaren 24ean egindako osoko bilkuran hasierako onespena eman zitzaion gazteentzako etxebizitza komunitarioak arautzen dituen ordenantzari eta ondoren jendartean jarri zen 30 laneguneko epean interesdunek iradokizunak edo erreklamazioak aurkezteko helburuarekin.
Epealdi horretan, Elkartu Gipuzkoako desgaitasun fisikoa duten pertsonen federazio koordinatzaileak alegazioak aurkeztu ditu ordenantzaren aurka. Zentzu honetan, aholkulari juridikoak eta gazteria teknikariak elkartuk aurkeztutako 2 eta 4 alegazioak onartzearen eta 1, 3, 5 eta 6 alegazioak ezestearen aldeko txostena igarri dute, eta idazkari akzidentalak adostasuna eman dio txostenari. Honela beraz eta aholkulari juridikoaren adostasunarekin, Gazteriako zinegotzi delegatuak hurrengo erabaki proposamena aurkezten dio udalbatzarrari behin herritarren batzardearen irizpena jaso ondoren. Lehenengoa, Elkartu Gipuzkoako desgaitasun fisikoa duten pertsonen federazio koordinatzaileak aurkeztutako 2 eta 4 alegazioak onartzea eta 1, 3, 5 eta 6 alegazioak ezestea, 2024ko abenduaren 3an egindako txosten tekniko juridikoan adierazitakoaren arabera. Bigarrena, gazteentzako etxebizitza komunitarioak arautzen dituen ordenantza behin betiko onartzea, onartutako erreklamazioetan oinarrituta egin diren aldaketekin, eta hirugarrena, akordio hau argitara ematea, aipatu araudiaren testu osoarekin batera, Gipuzkoako lurralde historikoaren aldizkari ofizialean eta web-orrian. Eskerrik asko, Ainhoa. Puntu honen inguruan, norbaitek zerbait esateko? Ez, Aitor? Bai. Bueno, nik oso labur. Bozketara pasa baino lehen, bueno, bai, aipatzea edo bi gauza azpimarratu nahiko nituzke. Alde batetik, bueno, prozesu hau nahi baino gehiago igual luzatu dana, prozesu irekia eta parte hartzailea izan dela, eta zentzu horretan, bueno, eskerrak ematea edo eskerrak eman nahi genizkieke bai gaur egun etxebizitzan bizi diren gaztei, alde batetik, herritarrei, eragilei eta alderdi politikoei ordenantzari egindako ekarpen ezberdinagatik. Eta, bueno, pentsatzen edo sinisten dut ekarpen horiei esker ordenantza hobetu eta osatu egin dela. Eta bestalde, bueno, ordenantza honen aldaketarekin, espero dugula etxebizitza komunitarioaren proiektua sendotzea alde batetik, eta hau izatea gazteen emantzipazioari laguntzeko, bueno, gure udalerriko gaztei eskaintzen diogun baliabide bat gehiago izatea. Eta, listo, eskerrik asko. Eskerrik asko, Aitor, eta honekin puntua bozkatuko dugu, bale? Aldeko bozkak, 14 aldeko bozka, kontrako bozkak, 6 kontrako bozka, abstentzioak bat. Vale. Onartuta geratzen da. Eta honekin joango ginateke 5. puntura urgentziaz txertatu dugun horretara, Errenteriako udalaren eta Hernaniko udalaren arteko kudeaketa gomendio hitzarmena, Ereñozuko presa txikia eta faunaren eskala eraisteko eta zentral hidroelektriko zarraren ubidearen ingurumena lehengoratzeko obrak gauzatu eta finantzatzeko. Uraren Euskal Agentzia, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Udalak Natura 2000 sareko kontserbazio bereziko eremuen kudeaketa planak uraren esparru zuzentarau eta horrekin lotutako lurralde eta ingurumen araudia aplikatuz, neurri aktiboak hartzen ari dira Gipuzkoako hainbat ibaitan dauden oztopoak ezabatzeko. Gipuzkoako Foru Aldundiak udalak eskatuta 2 proiektu egin ditu, batetik presa txikia eta faunaren eskala eraisteko eta bestetik Ereñotzuko zentral hidroelektriko zaharraren ubidearen ingurumena lehengoratzeko. Zentral hori Errenteriako udalaren jabetzakoa da eta Urumea ibaiaren arro hidrografikoan dago. 2 proiektuak LIF Kantauri ibai egitasmo europarraren bidez aurkeztu eta onartu dira. Presa txikia eta fauna eskala eraistea Errenteriako udalaren ardura da eta Ereñotzuko zentral hidroelektriko zaharraren kanalaren ingurumena lehengoratzea berriz Hernaniko udalarena. 2 proiektu dira, bateratuak baina estuki lotuak eta beraz elkarrekin izapidetu dira. 2 proiektuetarako jarraitu den ingurumen inpaktuaren ebaluazio prozedura bateratua izan da, ingurumen organo eskudunaren bitartez. Era berean, Kantauriko Konfederazio Hidrografikoko Ur-Komisioaren 2024ko azaroaren 7ko ebazpenaren bidez, Errenteriako udalari baimena eman zaio Ereñotzuko zentral hidroelektriko zaharreko presa, arrain eskala eta ubidea eraisteko eta ingurumena lehengoratzeko obrak egiteko.
Ildo beretik, bi obrak aldi berean egin behar dira eta beraz, bien lizitazioak bateratu izan behar du. Errenteriako udala arduratuko da horretaz. Herri administrazioen arteko harremanetan nagusi izan behar duen lankidetza printzipioa kontuan hartuta, Hernaniko udalaren eskumenei buruzko jarduera materialak edo teknikoak egiteko udal honi egindako kudeketa gomendioaren oinarria da efizientzia handiago lortzea Ereñotzu auzotik igarotzen den Urumea ibaiaren inguruan egin beharreko obren kudeaketa publikoan. Zentzu honetan, udaleko idazkari akzidentalak eta kontu hartzaileak aldeko txostenak eman dituzte, eta beraz, ingurumeneko zinegotzi delegatuak hurrengo erabaki proposamena aurkezten dio udal batzarrari, behin lurralde batzordearen irizpena jasota. Lehenengoa, Hernaniko udalak Ereñotzuko zentral hidraulikoaren ubidearen ingurumen hobekuntzarako obren lizitazio egiteko eta obrak egiteko udalari egin dion kudeak eta gomendioa onartzea. Bigarrena, Errenteria Hernani lankidetza hitzarmena onartzea, Ereñotzuko zentral elektriko zaharraren ubidearen ingurumena lehengoratzeko proiektua gauzatzeko, Errenteriako udalak bere gain hartuko du Ereñotzuko zentraleko ubidearen ingurumen hobekuntzarako proiektuko obrak lizitatu, teknikoki zuzendu eta egikaritzeko betebeharra. Proiektu horren kostua Hernanikoa da 100%. Errenteriako udalak onartutako mandatua Ereñotzuko zentral elektriko zaharraren ubidea zaharberritzeko obrak egitera mugatzen da. Gipuzkoako Foru Aldundiak egindako proiektu teknikoan jasotakoak eta ez du Hernaniko udalak ingurune horretan egin nahi duen beste jarduketari jasotzen. Hirugarrena, ingurumeneko zinegotzi delegatuari ahalmena ematea hitzarmena sinatzeko. Laugarrena, erabaki horren berri ematea errentari eta diruzaintza sailei. Bosgarrena, erabaki hau Hernaniko udaleri jakinaraztea, eta seigarrena, udalaren garnetasunari buruzko web orria eguneratzea, bertan hitzarmen hau sartzeko eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean horren onarpena argitaratzea. Eskerrik asko, Ainhoa. Honen inguruan, ez arrez. Bale, bozkatzera pasatuko gara. Aldeko bozkak, aho batez onartzen da, eta hau zen bozkatzeko azken puntua, eta ongi dago urteko azkeneko plenoan, aho batez bozkatzen dan puntu batekin amaitzea, ez dakit galdera erantzunetan besterik daukagun, bai? Iruditu, me ha parecido que habías levantado la mano. Igual, ya es la costumbre. Bueno, azkeneko plenoa danez, ondo bukatu urtea, que terminemos bien el año, eta urte berri on, bale? Venga, ondo izan.